kupoa adostu dute azkenean, eta bolandera eta guzti ospatu dute Madriden, eta bereziki Gasteizen. Kitatu egin dute 10 urteko desadostasuna, eta urak baretu dituzte, badatozen 5 urtetarako arlo finantzieroan. Zenbakei begiratuta, ona da, akordioa, politikoki aldiz, agerian lagadu, aldebikotasuna zelako hankamotza den. Guazen zenbakitara, Madridek aitortu du azken 10 urtetan behar baino 1.400.000 euro gehiago eskatu nahi izan dizkiola Jaurlaritzari. Eta dirua itzuliko dio datozen 5 urteetan. Hala ere egia esan diru horren zati bat berez zen inoiz Madridia jun. Eta beraz, bueltan jasoko duguna gutxiago izango da. Gainera, aurtengo kupo oinarri berria adostu dute, datozen 5 urtetarako balioko duena. Espainiak nahi zuena, baino 250.000 euro gutxiago izango dira aurten, gutxiora bera. Baina, gatozen irakurketa politikora, Jaurlaritzak PP-ren ahultasun politikoa baliatu behar izan du, aspaldi konponduta egon behar zen kontua konpontzeko. Eta horrek berak erakusten du, hainbeste denpora itxaron behar izanak, tartean behin bakarrik funtzionatzen duela aldi bakotasunak Madridek beharra daukanean.